Egun on denoi, eta eskerrik asko bereziki antolatzaileei, eta batez ere Idoiari, oso erresa izan da dana, berari esker, dena oso errez jarri digu parte hartzaileoi, eta eskerrik asko nola ez, bildu zareten guztioi, batez ere, olako gai ustez eta itxuraz lehor batian interesa izateagatik. Edo zeini, esaten balima diozu gaur etortzeko azarela Ibarrea honetaz gogoeta egitera, ez dakit, 40 lagunekin, izan dadila zure laguna, bestela oso lilegena da usatzea eta esateatzea. Bueno, niretzako benetan plazer handia da, eta gaina ikusita lantalde horren ernamuina edo hemen egon litekela, edo, aurkezpentxo bat edo badagola hemen, edo, benetan iruditzen zait ideia ederra eta emankorra izan daitekena, beraz, ni hemen pospozik nago. Zer egin nahiko nuke? Pixka bat kontatuko izuet berrian zer egiten dugun autoridadeen gai honekin, nola jokatzen dugun, zergatik eta aurrera begira nola ikusten ditugun gauzak. Hasteko esan behar dugu, klaro, hizkuntza azken batean, hizkuntza osasuntsuen martxa zein da, errepika eta errepika. Errepikatzen dana, aurrera ateratzen da. Eta gutxitan ikusten dana, haitzen dana, gehatzen da bazter batian. Hori, hemen gauden guztio bakigu, baina nik ere errepikatu ingo dut, espare. Komunikabideak hain zuzen, lehen aipatu du, Idoiak eta beste islariek ere, Euskaldunok gure hizkuntza gutxitua denez, lan handiagoa egin behar dugu. Eta prentsan edo kasetaritzan aritzen garenok ere lan handiagoa egin behar dugu gaztelaniaz edo frantsesez aritzen direnak, baino zergatik, besteak beste, autoridade bat aipatu behar dugun bakoitzean pentsatu behar dugulako. Eta gaztelaniaz edo frantsesez gehienetan ez dute pentsatu ere egin behar. Alde batetik desbentaja da, baina segun nola bidatzen dugu, igual abantaila ere bada pentsatu behar izatea idatzi horretik. Gut artean gaude. Zuek hemen aritzen zareten asko, errepertorioak egiten dituzue, katalogoak, edo araugintzan aritzen zaten, nolabait esateko, ez da. Prentsan aritzen garenok bitartekari edo nolabait gea, esan nahi dut. Arautzen dana edo nagusitzen ari diren aukerak eta neurri batean jaso eta gizarteratu egiten ditugu. Orduan, pixka bat giltza moduan edo ibiltzen gea, ez? Gauza horietan espezialistak direnen eta Euskaldun arruntaren artean, ez da? Alde horretatik, gure lana ustez importantea dela zabaltzeko autoritateen euskarazko formak. Ze bestela erderak inguratzen gaitu alde guztietatik. Hain zuzen, bitartekari lan horretan, izaten ditugun arazoak, nik bi aldetatik edo ikusten ditut nagusiak. Bat, iturriak. Euskal prentsan aritzen danak, gehienetan erderazko iturrikin lan egin behar du. Hau da, idazten jartzen danean, egin behar du guatu. Joño, erderazko iturrian hola dakat, baina behar bada euskaraz ez da hola idazten, edo bai. Segurantziarik ez dauka gaur egungo batez besteko kazetari batek. Nola idatzi behar duen, gari bai, esate baterako. Alde horretatik, iturriekin jokatu behar du tentuz. Ez du han bezalaxe, hola kopiatu ingo dut eta aurrea. Ez. Bestetik, beste arazoen, beste multzoa edo, esan dezakegu, hartzaileen jarrera dala.
guk noski nahi dugu berriaren irakurlea eroso sentitzea, berria irakurtzen dunean, eroso eta ez trabatzea, irakurtzen nahi danean ezerekin. Eta are gutxiago, grafia kontuekin, ze azkenian grafiak eta ortografia eta hori guztia, kontu utxalak dira, irudiz bintzat. Hain utxalak izango balira, pentsatzen dut gaztelania eta frantsesa ez liratekeela hainbeste tematuko beraien grafia gaien narazten, baina tira. Hizkuntzari bere osoan erreparatzen bali madiogu ematen du grafia euskeri badala. Bueno, izten dut parentesi txiki hau. Hartzailentzat askotan euskal autoritateak idaztean sortzen diren kontraesanak, inkoherentziak, ohitura faltak edo horiek denak askotan horrek denak eragiten du euskal formak arrotzak izatea. Euskal jendearentzat. Nahiko penagarria da, hola esatia, baina hori da gure zera, gure egia soziolinguistikoa. Ordun, hemen aipatu dezue bate baino gehiagok, Mikelek eta Nerek ere aipatu du, araurik ez dezutela ematen, ez zeuren buruarentzat ere. Bueno, zorionekoak zuek, guk geure burua araurik ez dugu ematen noski, baina gure buruarentzat irizpideak jarri beharra dakagun ezinbestean. Zergatik, egunkari batean, ateatzen direlako, ez da gizen bat, izen deiturak, izan autoridadeak esan nahi dut idazle edo nolabaiteko sortzaile edo izan herritar arrunt, ateatzen dira egunkari batean, ez dakit, egun batean 200 izan litezke asko zehatu gabe, asko esageratu gabe. Eta irizpiderik ez balima kasu, eta kasuan, erabakitzen hasi behar balima ezu, pentsasazu ez saltxa, ez da? Orduan, guk irizpide batzu dazkagu, geure buruarentzat, ez nola nahi jarriak, baizik eta lehen aipatu dan bezala, horretaz, onomastikaz, eta dakien jendeari erreparatuta, guk espio hitza industrialaren aldekoa gara, iruditzen zait aldamenekoari erreparatu behar zaiola, egiten duen, nola egiten duen, batzutan insumizioak izango dira, baina ustet, importantea dela, guretzako, alor honetan ere batasuna egiten jutia. Eta gainera gurea batasuna ez da bakarrik erderatik euskerara ekartzea gauzak, baizik eta gaztelaniatik eta frantsesetik ekartzea gure grafiara edo. Gure erdera bakarra izango balitz, gauzak seguruna erresago izango lirateke. Orduan guretzako, importantea da gure irizpideen oinarrietako bat izatea batasun buru jabean nolabait esateko. Alegia, euskarazko izenak, euskarazko logikaren eta euskaldunon oaingo egoera soziolinguistikoa kontuan hartuta hartzea. Hori da pixka bat oinarria edo, ez? Esate baterako, pixka bat adibidea jarrita eta sartuta, ez? Ponte izenak edo persona izenak deitzen dianak. Gu hor ez gea sartzen. Odei Barroso aipatu da, guk Odei Barroso atxigabe jarriko genuke, naiz eta Euskaltzaindiaren izendegian Odei atxerekin agertu. Hor, norberak nola egiten du? Alaxe. Pentsazazue, horrek jarri dizue eta adibide bat, Carlos Arginano, eta Carlos Garaikoetxea. Bila Carlos, eta batek kakin jartzen du, eta bestiak zekin. Guk errespetatu dute deu. Gainera, oso pentsa zein dan gure egoera soziolinguistikoa. Osa, Carlos Garaikoetxea euskal grafia idazten du. Baina Carlos zekin. Baina Carlos Arginanok aldrebez egiten du. Carlos jartzen du kakin, baina gero Arguiñano idazten du. Eta hor sartzen gea euskal talibanak. Prudenek aipatu bezala. Gu alde horretatik batzutan, pentsatzen dut batzuei, leporatuko digutela eta esan ere egin diate inoiz, taliban edo taliban xamar jokatzen ote dugun. Guk Arguiñano ez dugu idatzeko.
Carlos Arguiñano ipatu behar baldin badugu, Arguiñano jarriko dugu. Hori kenduko dugu bere erabilera gora bera. Alegia, zein da gure irizpide nagusia? Euskal abizenak. Euskal herritarrenak balima dira, euskal grafiaz idaztea. Norberaren ohitura gora bera. Gero matizazio batzuk eta ñabardura batzuk egingo ditut. Vale? Ez dugu diakritikorik jartzen. Ez dugu diakritikorik jartzen, ez euskal izenetan, persona izenetan, eta ez kanpokoetan ere. Ez nago bat ere harro horretaz. Baina, hobe da, irizpide hori ondo betetzea, eta ez munduko irizpiderik onena gaizki betetzea. Ordun, guk esate baterako, Jesus, Maria eta Jose, hirurak azento grafikorik gabe idatziko genituzke. Beste zergatik, imaginatu Jose Goikoetxea dakagula. Zer da? Jose Goikoetxea edo Jose Goikoetxea espainolez. Ezin dugu jakin, autoridadekin zuek normalian eskuartean izaten dituzuen izenak, idazleak edo personaje historikoak edo, badakate beste sakontasun bat, ez dakit nola esan. Baina guri edozein momentutan agertzen zaigu edozeinen izena, estribu bat izan dalako edo, eta ezin jakin dugu aldian, kasuan, nola dagokion. Orduan, guk hori guztia ikusita, diakritikorik ez dugu jartzen. Esate baterako, Pio Baroja, Piori ez genioke tildea jarriko. Orduan, baina, klaro, aipatu dut Baroja. Hori ikusten dezute. Euskal abizenak, euskal herritarrenak badira, euskarazko grafiaz. Baroja, klaro, esan dut euskal grafia, baina ez dut esan euskal grafia akademikoa. Alegia. Ez dugu betetzen goiti bera eta eskerrezkuin euskaltzaindiak esaten duena. Ze bestela, Baroxa idatzi beharko genuke. Pio Baroxa. Guretzako, ez dakit komenidan filologikoki. Igual bai, nien naiz filologoa eta nik dakitenei sinisten diet. Saiatzen naiz sinisten bintzat. Baina, soziologikoki, iruditzen zait gaur egun Euskal Herria, filologikoki komuniko balitzere, Euskal Herria ez dagoela prest Pio Baroxa idazteko. Berrian. Sentitzen dut. Igual iritsiko da momentua, ode igualez, ez dakit, ikusi beharko dugu. Orduan, guk ze moldaketak egiten ditugu. Y-koak latino bihurtzen ditugu, O, U, VB, Z edo K dago kilona, ez da? Q balima da, K, GU balima da, G, eta TCH, Etxeberri. Honekin, Euskal abizenen, nola esango nukenik, duintasun grafikoa, edo ortografikoa lako ez hitzeitea balima dago, iruditzen zait, salbu edo geratzen dela. Zer ez dugun egiten? Insumiso ez nuke esango, ez gea iritsi horraino. Ez dakit iritsi behar dan. Euskal Herriak esango du. Ez dugu guk esango. Durruti noski, dorruti latinoarekin jarriko genuke, baina D hori ez genuke kenduko. Rekalde kakin jarriko genuke, baina ez genuke errekalde jarriko. Ijurko utziko genuke jotarekin, ez genuke isurko egingo. Imatz ez dugu egiten, eta hemen ikusten dut urrengo pausoa emateko igual, Euskal Herriak bultza egiten balima du pres geundeke, Mikel Elortza jartzeko behar balima da, ardantza, gauza bat, apuntetxo bat, berrian norberak sinatzen du nahi duen bezala, sinatu norberak iten du nahi duen bezala. Oain, guk ere, aipatzen dugu persona hori, egoki iruditzen zaigun bezala. Hori bi gauza dira. Ez dugu inor behartzen, nahi ez duen moduan sinatzera, noski.
ardantza olaxe, ez ardantza, eta ualde olaxe usten dugu eta atxea ez dugu aldatzen. Orduan, ikusten dezuten bezala, guk euskal grafia ditzen diogu pixka bat trampainez, baina ez da euskal grafia akademikoa. Ez naiz hartuko filologikoki zer den egoki eta zerrez, hori ez dagokigu guri esatia, baizik eta euskaltzaindiari eta filologoei, baina gu gauden toki hortan, giltzadura hortan, iruditzen zaigu gaur egun Euskal Herriak hori onartzen dula edo. Eta gainera kontuan hartu, hau, ez dakiz irudituko zaizuen, hau sartegia edo makalegia, baina ia inork ez du egiten hori. Esan nahi duz, Euskaltzaindiak berak ez du egiten hori. ETBek ez du egiten. Ia inork ez du egiten hori. Orduan, oiek, gu gauden tokira iristen direnean, igual gu preste ongo gea, beste pauso bat aurrera emateko. Egingo ez duguna da, gu zerotik 100era pasa Ferrari bat bezala, eta Euskal Herria 3an balima dago. Bueno, eta gero daude, claro. Gero, bueno, a ver. Ja pasatzen nahi naiz, ez? Bueno, gero gainera daude kasu problematikoak. Txillida, Garzia Dianak, bueno, badira beste kasu batzuk interesanteak edo gu bezalako frikientzat interesanteak direna bintzat, baina enaiz luzatuko. Jotarena, pixka bat, Ijurko eta Mujika eta Jotarekin idaztearen defensan esango dut, arkaismotzat edo ez dakit, arkaismorik modernoena izango da, nahi bali mezute, baina arkaismotzat jota gaztelaniaz Oaxaca idazten dutela isaekin, eta Mexiko ere isaekin idazten dutela. Eta ez da ezer pasatzen, esan nahi dut euskeraz ere Mujika, ez dakit, jotarekin jartzen hasi behar bali, isarekin barkatu jartzen hasi behar bali magu, orduan bai, sortuko litzatekela polemika bat eta deserosotasun bat euskerari eta euskaldunei batere komeni etzaiguna. Beste, segituan hasten direlako akusazioak, ez? Populismoa, purismoa eta ez dakizen bat ismo gehiago, beste batzuk egiten dutena, euskaldunok, urrutitik saiatzen garenean hortan, denetik aitzen dugu, sekulako zaparra da. Etnizistatik hasi eta edozer aitzeraino, ez? Bueno, beste izendakizun batzuk ere izaten ditugu gure artean, egile korporatiboak, liburuen izenburuak. Liburuen izenburuak apunte txiki bat bakarrik egin nahi dut. Zenba kostatzen dan, hau euskal autoridadea, nire ustez, zuek zarete teknikoak, baina kabitzen da hontan, euskeraz, liburu bat, literatura universaleko liburu bat euskaratuta dagonean, ez dakizute zenba kostatzen dan, kazetariak euskerazko titulua ardezan kanonikotzat. Burruka egin behar dezu. Jatorrizkoa jarriko du 8 aldiz, behin jarriko du parentesi artean. Euskerazkoa, ez alako kitzulia eta ez dakizer, ez barkatu berrian kanonikoa euskerazko forma da. Gazbi handia. Gazbi handia. Barkatu nire gipuzkeria. Baina hori da euskaldun batetzat kanonikoa. Ez de Gazbi edo ez dakit nola dan inglesez. Bueno, holaxe gaude gaur egun 2021 urtean. Eta holako taliban taldetxo bat ez balego berrian, hori ez litzak egingo. Ze inertzia da jatorrizkoa jartzea. Eta inertzia da Antonio Zabala uberekin idaztea. Bueno, ez nahi sartuko, zeia pasatu da denbora. Orduan, guretzako aurrera begira, importantea, batasuna. Niretzako oso posgarria da, Euskal Herri osoko talde bat sortzen balima da, eta hor bide bat egiten balima da, oso notizia ona da, eta gainera, gauzak
ondo zehaztuta daudenean, eta ondo araututa daudenean, edo irizpideak garbi daudenean, orduan egin daitezke insumizioak. Eta insumizioak egitea ez da txarra. Baina anabasa da txarra, kaosa da txarra. Eta jendea galduta egotea, hori da txarra. Orduan, guretzako importantea da praktika eta teoria uztartzea, ze batzutan, teorian, den gauzaik onena predikatzen dugu, baina, klaro, esaten da gaztelaniaz, bueno, uste Voltairen esaldia dela, ez? Hobea eta ona batzutan elkarren etxai direla, ez? Eta orduan, igual, kasu hontan, hobea igual traba da, eta ona izatearekin konformatu behar dugu batzutan. Pues baroxa, pues igual baroja jarrita, pues nahikoa deu. Hori bai, etengabe neurtu behar da. Eta ez galdetu hori oso ondo nola egiten dan, baina bai, erne, hasieran aipatu duten espioitza industriala, ikusi beste lekuetan nola egiten duten, ez? Beste komunikabideetan, beste entziklopedietan, zer esanik ez, Euskaltzaindiak zer arautzen duen, Wikipedia etengabe bidatzen dugu, gauza horiek, etengabe neurtu nora dijoan Euskal Herria. Eta oso garbi eduki behar dugu, guretzako referentzia nagusiak euskarazkoak izan behar dutela. Eta badakit oaindikan ere, badaudela erresistentziak eta abizenekin, jendeak esaten du, zeintzea zu ez dakiz zenen abizena beste era batera idazteko, eta zeintzea zu esateko beste batzuk nola idatzi behar duten. Uste dut abizenekin, igual batzuk oso ikuspegi patrimonialista dakatela, eta pixka bat ikuspegi kulturalistagoa edo izatea ez litzatekela txarra. Ematen du kasi bibliotekonomia edo ari garela, baina euskal kultura ari gara azken batean, eta orduan importantea da. Ekarri dut, ja bukatzeko, Iñigo Aranbarriren liburu batetik hitzak eta giltzak, izeneko liburuan, momentu batean ari da, euskal abizenak nola idazten diren, da, hau eta bestea, eta esaten du Iñigo Aranbarrik, inertziak gazteleraren ikuspegia sendotzera garamatza. Euskera kasu markatu bihurtzeraino. Bakoitza bere izenaren defensan ibili beharra izateraino. Eta hori da hain zuzen hizkuntza zapaltzaileek mendekoetan mendez-mende eragin duten gaitza. Norberaren herrian azalpenak ematen ibili beharra. Glotozidioa deitu nahi baduzue. Bueno, ez dakit, iruditzen zait, alegina nahi gehala bizirik izeitzeko. Eta alden neurrian, pozik, eta hoxe esan nik esateko neukana. Eskerrik asko.